sexu eraso eta jasarpenen kontrako protokoloa kokatzeko 2016 urtera joko dugu, 2016 urtean UESI sartu zen Europako proiektu batean, Plotina deitzen den proiektu batean, eta proiektu horren barruan diseinatu genituen ekintza desberdinak, eta burutu dugun ekintza esango nuke importanteenetako bat izan dela protokoloaren onarpena. Tartean jardunaldi bat egin zen, da jardunaldi horretan ere oso nabarmen gelditu zen protokolo bat onartzearen beharra. Eta prozesua nolabait parte hartzailea izatea, ez? Alzala, kolektibo guztiak parte hartzea nolabait protokolo horren diseinuan eta onarpenean, eta pixkat hori izan zen, oindala 2 urte ipini genuen helburua, eta onartu berri dugun protokoloaren pixkat prozedura. Lehendabizi, aipatu behar da, Ainhoak esan duen protokolo horren helburua ez dela soilik neurri zuzentzaileak edo zigortzaileak hartzea, baizik eta bere bokazioa da izatea beste tresna bat gehiago denontzako UESI aske eta seguru bat eraikitzeko. Alegia, gutako bakoitza bizi izateko bera den bezala modu duin batean eta aske batean gure espazio guztietan. Zentzu hortan, fakultateak hartu du konpromisoa bere inongo espazioetan edo jardueretan ez onartzeko inolako eraso edo jasarpen egoera matxistarik, homofoborik edo sexistarik. Ze espazio hartuko ditugu kontutan protokolo honen barruan, zeintzuk izango dira nolabait protokoloaren ezarpen eremuak. Batetik izango dira kanpusak eurak, espazio horiek, izan gurekin artean gertatzen direnak, edo izan kanpo eragileekin gertatzen direnak, hornitzaileak, edo bestelako kolaboratzaileak, edo bestelakoak. Bigarren eremu bat izango da kanpusaren espazio fisiko izan gabe ere, gure jardunbide akademikoa garatzen den bestelako espazioak. Praktikumak, kanpo bisitak edo dena delakoak. Eta hirugarren espazio batean, edo hirugarren ezarpen eremu batean, ditugu propio gure jarduera akademikotik at geratzen diren bestelako jarduera batzuk, zeinak UESIk berak, fakultateak berak bultzatu edo abaesten dituen. Izan ekintza sozialak, festiboak edo dena delakoak. Eta guzti horietan hartuko ditugu kontutan, eremu fisikoan, persona artekoan gertatzen direnak, edo eremu virtualean gertatzen direnak. Zeintzu dira protokoloak arautuko dituen edo jasoko dituen jokabideak, jasarpen edo eraso egoera. Horri lehendabizi, aipatu beharra dago, heltzen diogula indarkeria matxistaren gaiari ikuspegi feminista batetik. Alegia, ez dugu ulertzen gai hau denik bi personen artean gertatzen diren bortxazko hainbat jokabide, baizik eta egiturazko arazo baten aurrean kokatzen gara. Eta guk geuk ere ez egiturazko arazo horri aurre egin nahi diogu eta ez bakarrik unean uneko jokabide bati. Zentzu horretan, banatu ditugu jokabide eraso egoera hauek bi multzo handitan. Batetik zer dan jasarpen egoera bat eta zer dan eraso bat. Erasoak nolabait dira momentuko eta apateko bortxa bat beraekin dakarten horiek. Indarkeria matxistaen berbak hartuko bagenu, ur gainean geratzen diren egoera horiek. Eraiketatik, bortxaketa, eraso fisikoak, eraso sexistak, berezko bortxa dakartenak beraiekin. Bigarren plano batean, ez horregatik garrantzi gutxiagorekin, jokatu ditugu, izeber jortan askotan ur azpian geratzen diren jokabide guzti horiek, alegia jasarpen egoera anitzak. Eta hor jokatu ditugu, nahi badugu mikromatxismoaren unibertsoaren baitan jokatzen diren jokabide guzti horiek, personala bat anulatzea, invisibilizatzea, hizkera matxista edo sexista erabiltzea, personala kontuan esartzea, errudun sentiaraztea, eguneroko jasarpen bat irudikatzen duten bestelako jokabide guzti horiek. Eta bietan kategorizatu ditugu eraso edo jasarpen egoera horiek. Batetik bildu ditugu LGTBI kolektiboko kide izateagatik, jaso daitezkeen jasarpen edo eraso guzti horiek. Alegia, personaren genero identitatea edo orientazio afektibo-sexualagatik jaso daitezkeen eraso eta jasarpenak. Bigarren multzo baten kokatu ditugu, generoarekin zerikusia daukatenak. Emakumezko izateagatik jaso daitezkeen jasarpen eta eraso egoera guztiak. Eta hirugarren multzo batean sartu ditugu konnotazio sexuala izan dezaketen jasarpen eta eraso egoera guzti horiek. Prozedurari dagokionez esan behar da bi figura desberdin onartu ditugula ero. Alde batetik egongo litzateke kexa, nolabait kexa izango litzateke, hau da, eraso bat jasan duen pertsonak zer egin dezake, alde batetik egin dezake kexa bat aurkeztu, kexa izango litzateke
ohartarazpen moduko bat jasotzeko, hau da, zerbait arina, zerbait helburu hezitzailea deukana, eta pixkat hor kokatzen den figura izango litzateke kexa, eta bestalde batetik egongo litzateke salaketa. Salaketa izango litzateke benetan protokoloa aktibatu eta prozedura martxan jartzeko figura. Biak antzeko prozedura berdina daukate, beraz behin azalduko dut eta biendako balio du. Badago helbide elektroniko bat, helbide elektroniko hori kudeatzen du batzordeak, badago batzorde bat sortuta protokoloa kudeatzeko, eta orduan batzorde horrek jasoko luke e-mail hori, nolabait, eta e-mail hori jasotzen duenean, batzordeko kideak biltzen dira, eta aztertzen dute zein dan egoera. Horren arabera erabakitzen dute, salaketa jarri duen pertsonarekin egotea, salatua izan den pertsonarekin egotea, eta beraiei egoki iruditzen zaien gainontzeko pertsonekin egotea, eta nolabait ikerketa bat martxan jartzen dute. Azpimarratu nahiko genuke, sexu jazarpenaren eta sexu erasoen kontrako protokolo honen ardura bere gain hartu duen batzorde horrek, bi printzipio nagusi izango dituela bere egitekoan prozedura guztian zehar. Batetik, eta importanteena, personaren zaintza, persona babestea, zaintzea, akonpainamendua egitea, eta bigarrena, konfidentzialtasuna, prozesu guztiak irauten duen bitartean. Esan behar da, ikerketak asko jota 30 eguneko iraupena eduki behar duela, segure ustez oso garrantzitsua da gai hauek ahalik eta azkarren kudeatzea eta ebastea, eta behin ikerketa hori egiten denean, ikerketa horren emaitzan, nolabait izango litzateke txosten bat, eta txosten horretan batzordeak egiten duena da proposamen bat. Izan daiteke nolabait salaketa kentzea, ero izan daiteke salaketa horrekin aurrera egin eta horrek izan ditzazkeen ondorioen arabera, zigor bat jartzea, ero prebentziozko neurri bat jartzea, baina batzorde horrek egiten duena da bakarrik proposamena. Eta behin proposamena helerazten dionean dagokion organoari, dagokion organoak hartzen du erabakia. Ez da berdina langileak edo ikasleak izatea, nolabait inplikatuta daudenak, edo bazkideak izatea. Langileak edo ikasleak baldin badira zuzendaritza kontseilua izango litzateke erabaki hori hartuko lukeen organoa, eta bazkideak baldin badira kontseilua errektorea, eta segun ze kasu den, igual batzar orokorrera ere heldu daiteke kasua. Eta pixkat hori izango litzateke prozedura, laburra azalduta, eta gero, sakondu nahi duenak gero, interneten badauka dokumentu osoa, zehaztasun gehiago jasotzeko.